Udal, foru eta Nafarroko parlamenturako hauteskunde hauetan EH Bildu indartu egin da. Euskal Herrian jasotako bozen langa gainditu egin du, azkeneko marka 2011ko azarokoa zen, 324.000 botokoa, baina maiatzako 28 honetan babes hau 365.000 igo da. Hauteskunde hauei buruzko balantzia eskatuko diogu Bakartxo Ruizeri, EH Bilduko mai politikoko bozeramalea. Egunon, Bakartxo. Egunon. Bueno, inkestek EH Bilduren goraka daurre ikusten zuten, alare, badirudi aurre ikuspena gainditu egin direla. Alakorik espero zenuten? Bueno, guk kanpaina osoan zehar esan izan dugu, ezta? Gure sensazioak onak zirela, azkeneko urte luzeetan egin dugun lanak fruituak emango zituela, eta egia esan kanpainan oso mobilizatua ikusi dugu jendea, hortik aurrera, esan genuen, seguraski, eta Nafarrotik ere begiratuta, gaueko sorpresa izango ginela, eta nik uste guk emaitza onak espero genituen, baina genituen espektatibak ere, ba, gainditu egin direla, hori esango nuke, eta jendartearen eremu batean ere, bueno, ba, pozez, oso pozez, hartu direla emaitza hauek eta beste batzuk ere beste indar politiko batzuen begietara, bueno, ba, urduritasun puntu bat ere kanpaina osoan zehar somatu duguna eta hauteskunde gauean bertan, bueno, ba, baten bate are urduriago jarri zen. Atzokoan, Arnaldo Tegi koordinatzaile orokorrak adierazi zuen, ba, aro politiko bat hasi omen dela, hori zertan nabarituko dugu? Bueno, nik uste herritarrek argitze egin dutela, ezta? Euskal Herri osoan zehar norabide berri bat zabaltzen dela, politika berriak egiteko eskatzen duela jendarteak, EAren kasuan bueno, ba, konotazio jakin batzuekin eta Nafarroan, ba, egoera politikoare beste bada, baina dozen kasutan are erabakigarriagoak izango garela instituzio gehiagotan, hori agerikoa da. Politika berriak, ba, nik uste horretan isla izan beharko lukeela norabide aldaketa horrek, politika berriak, bestelako lidergoak, bestelako soluzio batzuk, orain arte ezagutu ditugun neurri estetikoen gainetik, edo EAren kasuan, ba, EAJak urteetan abiatu dituen politiken gainetik. Eta nik uste orain tokatzen dena da, anistasun hori kudeatzea, guk ere gehiengo absolutorik ez daukagun instituzioetan gure prestutasuna agertu dugu, herritarrek lidergo hori hartzeko ardura eman diguten instituzioetan hitz egiteko, gobernu zabalak eratzeko eta benetan herritarrek momentu honetan dituzten arazoei aurre egiteko, ba, konponbideak eta neurriak eta politikak abian jartzeko. Akaso udal eta foru hauteskundetako balantzea motz-motza izan da Pedro Sánchezek hauteskundeak deitu dituelako heldu den uztailaren 23rako, jakineko genuke ea alakorik edo espero zenuten. Bueno, ba, segurazki uda betean izango zirenik, bainor gutxik, espero zezakeen, baina badakigu alako taktizismoz jokatzera, bueno, ohituta gaituztela, eta batzuetan, bueno, alderdi interesak gailentzen direla, interes orokorraren gainetik, ezta? Bazegoen zurrumurrua, bueno, ba, segurazki azaro abendura arte itxaron baino, bueno, bagian urrian izan zitezkela, baina nik behintzat enuen espero uda betean izatea. Baina berriro diot, bueno, ba, Madrildik begiratuta eta alderdi interesei begiratuta, ba, alako erabakiak hartzea, bueno, harrigarria ere, ba ez da. Akaso honek, testu inguru berri honek, EH Bilduren negoziak eta prozesuak baldintzatuko ditu, eta hor adibide esanguratsuak izan daitezkenak, ba, bereziki Nafarroako eta Iruñeko udala izan daitezke, ezta? Bueno, ba, ikusteke dago, ezta? Batzuetan ies egiten digu alderdi sozialistak ze logika politiko hori erantzuten dion, baina badaukagu, ba, bai, kezka bat beti izaten duguna, eta da, bueno, ba askotan erabakiak Nafarroan hartu beharrean eta Nafarroko errealitateari hartu beharrean, bueno, ba, Madrilgo interesen mende jartzen direla, eta nik benetan baz dakit aurrerapen honek gobernu Nafarroako gobernuaren osaketan esate baterako, bueno, ba, horrek atzera ditzakeen
epeak, esango nuke baiet, alderdi sozialistak, bueno, banek ez pentsatuko duela gobernua azkar batean eratzea, hori baitzen bere asmoa, zera batean, eta hori segurazki, bueno, ba, ez duela nasi, nahiko Espainiako hauteskunden kontestu horrekin, baina beste alde batetik ere, ekainaren 17an, udalak osatuko dira, bai ala bai, eta hor, bueno, alderdi sozialistak erabaki batzuk hartu beharko ditu. Eta erabaki hoiek, ba ikusiko dugu, iarantzuten dioten hemengo herritarrek bai Iruñaren kasuan edo bai Euskal Autonomia Erkidegoan Gasteizen edo Gipuzkoako batzar nagusien osaketaren kontestu horretan, bueno, ba hemengo herritarrek adierazi duten borondateari erantzungo dioten ala interes alderdikoi eta madrildarrari. Hor ere, negoziaketetan EH Bilduren rolean zenbateko lotura izango duten Nafar gobernuaren eraketak eta Iruñeko alkatetzak? Bueno, guk logika politiko berberarekin ekingo diogu negoziazioei edo elkarrizketei. Eta guk hauteskunde gauaren aurretik ere esan da genuen, baina hauteskunde gauean gure bozera male guztien ahotan izan zen irizpidea, eta irizpide hori irizpide demokratikoa da. Nafarroaren kasuan oso garbi indar aurrerakoien aurrean eta eskuina ez den gainontzeko esparru horretan indar bozkatuena izan denari dagokio lidergo hori hartzea, hori da irizpide eta bide demokratikoa, eta hori da bide bakarra gure ustez, jendartearen borondateari benetan erantzun nahi baldin badiogu, eta guke konpromiso hori instituzio guztietara eramaneko genuke, eta hala, eskatzen diogu gainontzeko indar politikoei ere, beraz, ikusteko dago, lehenik udalak osatuko dira, eta hortik aurrera, bueno, ba, bakoitzak, gutako bakoitzak, indar politiko bakoitzak, herritarri jarri gaituzten tokitik abiatuta, ba ikusiko dugu norainoko konpromisoa daukaten herritarrei emandako hitzarekin edo herritarrek adierazitako borondatearekin. Testu inguru honetan ere beste elementu bat badaukagu, hori da Gasteizko legebiltzarra, oraindik hezkuntza legea bezalako testu estrategikoak onartzeke daude. Honek akaso Gasteizko ganbarako jarduna moteldu egingo du eta zailagoa izango da bertan negoziaket eta akordioetara iristea. Bagia da hauteskunde giroak, giro politiko eta giro instituzionalare banazten duela. Hori agerikoa da, eta beste momentu batzuetan ere ikusi dugu. Eta egia da, ba, gauza badela konpromiso batzuk ez aurretik hartzea, baina gero egia da, beste indar politiko batzuek, ba, interes partikularrari ere begiratzen diotela, eta azkenean, bueno, hartzen diren erabakiak edo maigainan dauden ekimen legegileak ere aurrera ateratzeko edo negoziatzeko momentuan, bueno, ba, hauteskundeei begira ere egiten dituztela. Guke, eta nik uste hori dela elementuetako bat, jendarteak gure gan ere konfidantza izateko, kontestu, hauteskunde kontestutik harago eta interes partikularrari begira, baino, ba, guke hitza hartu izan dugunean herritarrekin, eta hori da, esate baterako, ba, hezkuntza legearekin edo beste hainbat ekimenekin, bueno, ba, kontestuak baldintza dezake neurri batean ze gerta daitekeen, baina guke hartutako bideari, ba, eusten diogula, eta guke konpromiso batzuk eta hitz hartu baldin baditugu herritarrekin bereziki, ez gainontzeko indar politikoekin, bueno, ba lanean jarraituko dugula edo saiatuko garela behintzat alik eta normaltasun handiena egiten. Hauteskunde hauen beste gakoetako bat Eusko Alderdi Jeltzale izan da, kanpainan asko aipatu zuten parte hartzea, beraien helburuetan ere, ba, gorriz markatua zegoen 160ko parte hartzea gainditu beharra zegoela, Euskal Autonomia Erkidegoan 160,1 iritsi dau, eta Bizkaian ere esanguratsua izan da, ba, alderdiak 50.000 boto inguru galdu dituela. Zuen ustetan, Euskal Gizarteak jeltzaleak zigortu ditu, ala abstentziaren gorakadak bere zer esana du? Nik uste bietatik dagoela zeo zer, ezta? Abstentzio altua izateak badauka zer ikusia ere politika egiteko modu jakin baten desatxikimenduarekin
eta hori AJ-ak ordezkatzen du Euskal Autonomia Erkidegoan zalantzari gabe. Nik uste abstentzioa haunditzen denean ere igotzen den indar politiko bakarra EH Bildu izatea, ez dela kasualitatea. Beti esan izan dugu, eta egia da, gure militantzia, gure oinarri soziala sendoa dela, konbentzimendu horrekin joaten dela bozkatzera, eta politika aldaketak eskatzen ari dela jendea. Abstentzioak ere, bereziki, beste indar politiko batzuetan eragina daukan neurrian, eta nik uste EAJ-ak, usnarketa sakon egin beharko lukela, baina nik berriro diot desatxikimendu hori edo politikarekiko desafekzioa hitz egiten denean, ba nik uste politika egiteko modu jakin batekin eta modu konbentzional horrekin dagoela bereziki lotuta. Guk behintzat ez dugu hori pairatu, beste batzuek pairatzen duten moduan. Hor, politologoek eta adituek aipaturiko beste elementu bat ere bada, euskal gizartearen aldaketa soziologikoa EH Bildutik auna baritzen da? Nik uste aldaketak gertatzen ari direla, fondoko aldaketak dira, parez pare ditugun erronken aurrean ere, eta jendartearen baitan gertatzen ari dira aldaketak, eta ni ados nago egun hauetan igora edo eta beste aditu batzuei ere bantzun diet eta ziklo aldaketa horren oinarrian dagoena da nire ustez herritarrek egunerokoan dituzten arazoei irtenbideak emateko ezintasuna ikusten dutela instituzio batzuetan egin diren politiken ikuspegitik. Eta hor, nik azpimarratuko nuke badagoela kontrajarria den joera bat. EH Bilduke gobernatu dituen udaletan esate baterako, eta kontuan hartuta legintzaldi hau komplikatua izan dela, pandemia bati aurregin behar izan zaiola, eta krisi ekonomiko eta sozial potente baten aurrean gaudela. Eta gure udaletan jendeak edo herritarrek saritu egin dugun kudeaketa. Hori behintzat ikusten da bostetan, eta hori behintzat ikusten da hauteskunde emaitzetan. Eta kontrara, beste erakunde batzuetan, ikuste eta beste indar politiko batzuen aldetik oso urruti egon direla, herritarrek pairatzen dituzten problemei aurre egiteko benetan modu eraginkorrean, eta hor daukagu Osakidetza edo Nafarroaren kasuan eren neurri batean osasunbidean daukagun egoera. Beraz, fondoko aldaketa nik uste gertatzen ari dela, eta hemen beti kondenatu izan gaituzte pentsatzera gauzak ezin zirela aldatu. Nafarroaren kasuan urte luzez eta markadetan bizi izan dugun erregimen hori batzela sekula agortuko, eta beti ere, UPN-ek edo PSN-ek eta elkarri eskua eman da aginduko zutela, eta Euskal Autonomi Erkidegoaren kasuan, EAJ-aren hegemonia, hori erorgaitza zela, ez da? Nik uste, Nafarroan egin dugun moduan, eta azkeneko 8 urteetan eskuina Nafar gobernutik kanpo egotea lortu dugune moduan, eta hainbat eta hainbat udaletatik gobernuetatik kanpo egotea lortu dugun moduan, PNV-ek ere bere hegemonia gero eta arrisku handiagoan ikusten duela. Eta ikusteko dago, ziklo elektoral luze badaukagu aurretik, eta ja joera horiek baiestatzen diren, ez da? Baina nik uste baiet. Hor ere, EH Bilduk bozka likidoa deitzen zaion hori jasotzeko ere lan egin du, horra izaguraski estrategikoak izango ziren Manuel Díaz de Rabago epaiaren eta Gemma Zabaletak eskainitako babesak. Hor, zenbateko garrantzia dute akaso ez abertzaleago sentitzen diren horien bozak? Nik uste Euskal Herria Bilduren proiektua eta kontuan hartuta 12 urteko ibilbidea daukagula, baina oraindik eraikuntza fasean dagoen proiektua dela.
eta egia da sorreratik bertatik eta ba esate baterako bueno ba alternativaren parte hartzeak ere ba posizio ez berez independentista batzuetatik baina bai soberanistetatik ba horrek anistasuna eta zabalkuntzarako aukerak ematen dizkigula eta nik uste ezkerreko politika gero eta gehiago eskatzen ari denean jendea eta EH Bildu ezkerreko sektoreetan gero eta erreferentzia haundiagoa daukan indar politikoa den neurrian, ba hortik ere ezkerretik eta benetako alternativa bat eraikitzeko ba aukera moduan ikusten duela jende askok eta ez bereziki akaso abertzaleak edo independentistak izan daitezkenak, baina bai ikuspegi demokratiko batetik herri honen burujabetzan sinez dezaketen personek eta herri honen etorkizuna herri honek erabaki behar duela sinisten dutenek eta hori ezkerretik ere ikuspegi demokratiko horretatik jende asko partekatzen du. Hor ikusteke ere daukagu zer nolako mugimenduak egon daitezken Gasteizko udalean, Durangoko udalean eta Gipuzkoako batzar nagusietan hiru hauek aipatzen ditut, azken finean EAJ-ak eta PSek zerbait nahi izanez gero PP-ren beharra izango dutelako, uste duzu akordio horiek ikus daitezkela edota akaso eskuinarekin nesteak beldurra emango die Uztailako 24ko hauteskundetarako? Bueno, ba, segurazki atzo goizetik, atzo gordira bitartean, akaso ikuspegi batzuk aldatzeko aukera ba ikus daitek, ezta? Niri benetan, fin, akatsa irudituko litzaidake edozen kasutan hauteskunde Espainiako hauteskundeak deituak egon ala ez egon, EAJ bide horretatik sartzea. Azken batean, bueno, ba errealitatea bera edo herritarren borondatea bihurritu nahi izatea ez asumitzeko demokratikoki beste indar politiko batek askoz ere babes handiagoa jaso duela Gasteizen kasuan edo Gipuzkoaren kasuan edo Durangoren kasuan esate baterako eta hortik iristera edo zein indar politikorekin Alderdi Popularra barne ba hitzarmen bat egitera edo akordioak egitera bueno ba hori ba segurazki arduragabekeriatzat jo genezake Espainiako hauteskundeak behin deituta bueno ba horrek ba nire ustez aurrera begira izan litzake beste ondorio batzuk kontuan hartuta Espainiako hauteskundeen ondoren autonomikoak ere izango direla EAen eta hor bueno ba Eusko Alderdi Jeltzaleak hartu beharko ditu bere erabakiak, baina baita Alderdi Sozialistak ere. Alderdi Sozialista ba benetan eta atzo hartutako erabakiarekin Espainiako hauteskundeetara aurkeztuko bada printzipioz eta susma dezake egunaren arabera eskuinari nolabaiteko eta ultraeskuinari nolabaiteko kontentziodik moduan ba luke inolako zentzurik ez da logika politikorik ere, bueno, ba, EAJ-aren, Alderdi Popularraren eskutik joatea, ba, EH Bilduri herritarrek eman dioten ardura hori saiesteko eta azken batean, bueno, ba, instituzio horietan bestelako gehiengo batzuk eratzeko. Kontuan hartuta ez dela bakarrik izendatzea alkate bat edo aldun nagusi bat, baizik eta gero lau urtez gobernatu egin behar dela. Eta nik behintzat, ilogikotzat joko nuke, bai ala bai, baina beraiei dagokie erabaki hori hartzea, eta pensatzen dut, agertoki guztiak kontuan hartuko dituztela. Eta pixat Gasteiz bera aipatu dugularik eskatuko nizuk ere bertako emaitzen balorazio bat azken finean EH Bildu 12 auzotan garaitu baitu eta Eusko Alderdi Jeltzalearen adibide oso esanguratsua izan da ba laugarren posturaino heldu delako. Bueno, ba benetan emaitza itzelak izan dira, genekien Rocio Vitero oso hautagaiona zela, baina nik uste lehen aipatzen genuen aldaketa soziologiko horren baitan, Gasteizen azken urte luzeetan ikusten ari garela bilakaera oso handi bat, Gasteizen Maroto kanporatu genuenetik eta hortik pasa dira urte batzuk
bueno, herritik, ez bakarrik instituzioetatik, baizik eta herri mugimendutik eta jendartetik bertatik eta kaleetatik badago bestelako politikak, bestelako gobernuak eratzeko baldarri ozen bat eta Gasteizen atera ditugun emaitzak izugarriak izan dira. EAJ-taren kasuan laugarren indar izatera jeistea, nik uste adierazgarria, oso adierazgarria dela kontuan hartuta, bueno, EAJ-ak gobernatu duela PSRekin batera azken urteetan, eta beraz, hor ere izango dute ondoriorik ateratzeko. Nik uste benetan aukera itzela daukatela Gasteiztarrek bestelako gobernu bat izateko eta bestelako politika batzuk izateko. Ba guzti horrekin, gelditzen gara, Bakartxo Ruiz, EH Bilduko mahai politikoko bozeramalea, esker mila geurean izateagatik.